Bueno, atxaldeon eta eskerrik asko, etortzeagatik. Dakizuen bezala azaro osoan zehar, euskara ardatz hartuta ekimenak antolatu dira hemen Tolosan, eta ekimen horien ginda, datorren azaroaren 30 izango da, Auzolan festa izango da, bat eragilek hartu dute parte egun horren antolakuntzan, eta horreko 2 asteotan, hemen hitzaldiak izan dira toki honetan bertan, bat aluntzelekearen ingurukoa, aurreko asteak koldozuazu irakaslea hemen izan genuen, eta gaur berriz, mahai inguru bat izango dugu izpide, gaurkoan izango duguna euskerazko edabideen iragana, oraina eta geroa, hori da mahai gainean jarriko dugun gaia, eta gogoan hartu nahiko nuke datorren aste artean izango dela hitzaldi ziklo hauetan azkenekoa. Arratsaldeko 7:00 izango da, eta Tolosa euskeraren egitasmoa aurkeztuko alde batetik, eta gero normalizazioaren iragana, oraina eta geroa ere aztertuko dituzte, eta hortarako gonbidatuko dituzte ona, Patxi Baztarrika, Zigor Etxaburu, Iñaki Lasa eta Mikel Irizar. Beraz, hortara ere gonbidatuta zaudete, nahi izatera behintzat. Ziklo hau, hementxe bukatuko da Auzolan festa horrekin, baina jakin ezazue, iragarrita dagoela bildurako ere asmoa bada behintzat hitzaldi hauekin jarraitzekoa, baina guzti horretari jakinaraziko dizuegu beharrak. Esan dizugun bezala, euskerazko edabideen iragana, oraina, geroa, hori guztia aztertuko dugu, hortarako aski ezaguna dituzen lagunak, hementxe gurekin batera, Andikasita Martxelo Gabendin, Tolosarra, eta Daria Onkariko zuzendaria, Estitxo Izagarren, Hernani Arran, ez da Larra hori bizi, eta Argia Astekariko zuzendaria, eta Aritza Gerra Euskal Herratiko informatiboetako burua, Iruindarra, ez da? Horera. Iruinarra. Eta Ino Bilarzabal, Tolosako Atariko zuzendaria. Eta dira bat utziko diguzte kontutxo bat, eta zizurkilara. Utziko diguzte kontutxo bat egiten, azken batean gaurko okasia gure aprobetxatu nahi genuen Tolosako Atariaren aurkezpen txiki bat egiteko. Esan dizugun bezala euskerazko edabideen iragana, oraina eta geroa aztertu nahiko genuke mahai inguruetan, eta iruditzen zaigu euskerazko komunikazio esparruan oraina ezer balin bada, justu Tolosako Ataria dara, ezta? Sortu behar proiektu badalako, eta beraz horren aurkezpena egiteko baliatu nahiko genituzke minutu batzu behintzat, eta Mainoak azalpen batzuk emango ditu. Eta orduan, pixkat galdera batzuk gustatuko nizkiok, ez da, urri hasieran zuek ere ezaguna izango duzu, orduan kilometroak lertzearekin batera hemen Tolosan, orduantxe atera ginen kalera, atera zen kalera Tolosako Ataria, eta gehiagontzat hasiera izan zen hura, baina akaso prozesu baten amaiera ere izan zitekena, esan dezakegu, bastante dixente atzetik zetorren prozesu baten amaiera, eta zekita hori nola bizi izan dezut, azken batean, proiektu benaltzean ere bada, beste egitasmo batzuk, bide luze xamarra egin duten baita ere eskualdean. Bai, kaixo atxaldean. Igual galdera joan edean komenteratzen luke, hain gustu beha izan da txolarretik, prozesu hau aurrean eman duen arduradun nagusietako bat ez. Baina, ni ere urrian atea gainean, Ataria atea balimazen kalea, lehenago sartu nintzen, pixkat kontu hauek eta nola ikarren ditun, eta zer lantzen den, eta guztiak antolatzea.
Eta orduan, aitortu batzailan esker gaintzutela horra iristeko bai Txolarreri, bai Galtzaundi euskara elkarteari, eta bai Tolosako hitzari eta berriari. Eta prozesua, ez dakit, bakoitzari galdetuta data diferente esaten zuen, baina 2 urte terdi edo iraundu, eta uzanea emaitza. Orduan, lan luzea izan da, eta lan asko egin behar izango da, pixka proiektu bateratu entara heltzeko. Baina nik uste, atera bada eta egin bali bada izan dela oaintzelako momentua. Eta dena osagai guztiak bazo delako eta lurra nolabait ongarrikuta zeolako. Eta zeatik, bakoitzak indulako bere bidea, Txolarrek 13 urte, aurten abenduan esatu baitu, ni nire egin nintzen, Txolarren sortzen gara hartan eta berogo ere. Galtzaundi zer esanik ez, 22 urte hitzaderak ere 11, zuzenuko jazue. Eintzula nor bere bide bat, eintzula bere lana, ez? Eguneroko papera egiten, eguneroko gratia egiten, eta aldizkari erreferentziazkoa aldizkari bat egiten, ez? Eta orduan, eta hemendik aurrera zer, ez? Beste urte bat berdin, ez? Bakoitza ere bere proiektuakin, igual maketa, programa, baina baita ere nolabait estankatuta, ez dakit hitza hori da, edo, ohitura bat zeon eta beti hola funtzionatzen zuen bakoitzak berean, ez? Eta igual, baztana momentu bat eta egin zuten, hemen ez daude Galtzaundiko, ez dut ikusten behintzat aurre ontzian batzuk, baina irakurketa hori, ez aldeu pauso bat aurrea eman behar, ez? Eta pixka bakoitza atera bere ohiko antolaketatik, ohiko dinamikatik, eta ez alderuke eraginkorragoak izan behar, ez? Ikusita pixkat nola da euskararen egoera, oraindik, eta baita ere, komunikabideak eta kazetaritzak gaur egun teknologia berrekin dakarren, ematen ari da aldaketa handi egin, ez? Eta orduan, hori dena elkartu zen, eta horren guzti horren emaitza izan da, ez? Bukatu da edo batzuen esperientziak eman dio bide proiektu berri honi. Hori da, batuketa alde batetik, baina ez batuketa soilik, ez da? Egin ez deguna da, kaso, erredakzioak tokiz aldatu eta denak elkarrekin aritu bakarrik, hori baino gehiago ere bada, ez da? Bai, azkenean, ze eskainiko dugu, zer da gure egitekoa Tolosaldean, ez? Eta, ikuste, eta baina handia jo, ez? Ikuste dugu Peño Diozola adibidez, 26 urte kartzelan, ez? Eta atera berri da. Eta hori nola eman, bertara junda. Ez da, tokiko edabideen zea hori ere pixka bat handitu, ez? Ikuspegi hori igual batzutan, baita euskarazko edabideen ikutzen daguna, ez? Mategu pixka eta komplejatuak edo gaudela zen nahi gairatzeko orduan edo, ez hori pixka puskatu, ez? Eta hori kuestionatu. Eta, zer nahi dugu horretan bezala jaso, ez? Zer kerabiten digut horren bila, gaur toki urtara. Badaukat egiteko baita ere, ze azken batean okerez banago aiurrein hasi zinaztu Ainoa, kazetari bezala, gero berrian jardun duzute askotan, Txolarren ere eta eragilean parte hartu duzu. Orain berriz ere informazio lokalean, tokiko informazio hortan, ezakit gora bera bien nora ikusten dituzun, edo ze toki bete behar dula tokiko komunikabide batek, euskarazko esparru komunikatibo guzti hortan. Hori ez dakit. Hori ez dakit, ez igual egunero egiten dugu lanak saiatzen hori erantzuten. Baina hori da, ilusio handiak egin uste aigianak, eta hori bera bilatzen, ez? Zein da gure tokia, gure buruari ematen dioguna. Gure berri ematea, gure munduaren berri, gure bizilagunen berri, eta gure eragiten diguten notizien berri, izan agenda nazionaleko notizi bat edo izan agenda lokaleko notizi bat, ez? Piskatu hori bilatzea da, eta hori egunero horri erantzuten saiatzea, hori formula, edo zein dan egiteko, oso ondo ez dakit lan egitea izango da. Tokikotasun horren mugak ere askotan aipatzen duzu lausoagoak direla, ez da? Zer da tokiko informazioa eta zer ez? Zerren berri eman behar dugu eta zer ez?
Bai, eta hori ere, pixka muga, edo internetek klausutu ez dela, ez? Zer da telebista, zer da testirantzia, zer da audioa, esan gure webunean denetik ere biltzen dugu, ez? Azkenean informatzea edo komunikatzea da gure lana, eta eragiten digu, bai errepide baten konponketak, baina baita ere hori da, ez, Harold doktrinaren balio gabetzea, hori natzea. Bueno, zabalduko dugun baira, gaizkiriz ez baldin bazaizuena. Eta galdera partikularki goizkizat, eztabaida noski zabaldi izango dugu eta parte hartu dezakezu, eta zuek ere bai bukaeran izatera galderak eta luzatu ditzakezue. Eta igual, espitxu zurekin hasiko geha, esate baterako, ez dakit zuk argiako zuzenaritza hartu berri duzu, ez da, okerz bauda, ikasturte hontan. Ez dakit, euskarazko komunikabideen ahulguneak, indarguneak nun ikusten dituzun zu, nola ikusten duzun panorama? Arratsaldeon. Nik hitz egingo dudana da argiako esperientzia eta argiatik ikusten dana, hori delako ezagutzen dudana, ez da. Orduan, ahulgunea euskarazko prentxean zein da, eta argia horren barrun dago, ahulgunea da, realitatea. Gure etxea eraikita dagoa hondarrezko lur baten gainean, ez da. Alegia, gure urteroko lehenengo helburua irautea izaten dela. Eta urtebete gehiago aguantatzea. Eta fetxa hauetan, abendua gerturatzen ari denean, ber numerok eta bai, aurten ere empate. Eta ber urten urtea, partida nola hasten dugun, ez da? Normalean, zenbaki gorriek, beldur. Orduan, gure oinarria hori da, eta hortik aurrera hitz egin dezakegu, gure ametxez, proiektuaz, bete beharreko funtzioaz, eta nahi danaz. Baina oso hankak beti lurra neukita, ez? Eta gure lurra, hoxe da. Orduan, euskarazko prensa ezin da ulertu, hankak ez bali mauzkagu lurra horren gainean. Ezakit, zure esperientzia haritz, esan bezala Euskadi Irratiko informatiboetako burua zera, beraz, edabide publiko batean ari zera, zuk indarguneak, ahulguneak, nun ikusten dituzu zure ikuspuntu eta postura hortatik? Arratsaldeon, hasteko. Indarguneak, gauza alde positibotik begiratzeagatik. Indarguneak egiten dut, adibidez, Euskarazko Irratiak badaukala bere soinu, bere musika, eta hortaz bere izaera. Eta orain denak ari gara, eta inoak esaten zuen, zer eskainiko diogu guk, Tolosarra ikasunetan, azkenean denok egiten dugu galdera bera. Zer eskainiko dugu guk, eta emango du jarrepena, besteek eskainiko ez dutena. Guk hor badaukagu plus bat. Badaukagu kontakizun propio bat, badaukagu agenda propio bat, eta soinu berezi bat. Eta gainera, txikiak izanik, gure komunitate txikian izan gaitezke referentziazko. Noski, euskeraz lan egitea ez da nahikoa, eta orduan behar duzu kalidadea eskaini, eta jendeak ez ezan Euskadi Irratia piztu euskeraz egiten duzulako, baizik eta gustatzen zaiolako. Eta erabakia autua hartu dezan, alba da ez militantzeagatik, baizik eta zerrek ematen duena baino, edo Onda Zerok, edo zein beste irratiken, edo Radio Nazionalik ematen duena baino, gertuagokoa egiten zaiolako, entretenigarriago egiten zaiolako, eta erakarri. Izan dezakegu plus bat. Zeintzu diren nire ustez ahuldadeak. Ahuldadea da, batez ere arrisku bat, eta da benetan gizartearen erretratu on bat egitea, zuk dituzun hiztunak zurean sartuta. Gu ezin gara iritsi gizarte osoaren dana, ezin dugu segun adibidez galdakon lan konfrontazio handi bat baldin badago oso zaila egingo zaigu segun ze enpresaren zuzeneko testigantza bat izatea. Eta horrek alde batetik badakar benetan bizizaren herrialde horren erretratu egoki bat ematea eta jendea asetu da edo kontatzen diozunarekin, eta gero bestetik endogamia saihestea. Azkenean oso endogamiko izan gaitezke. Gure hizkuntz komunitatea txikia da, eta ongi asmatu behar dugu, ez dezan bakarrik hizkuntz komunitatea horretako ikuspegi bakar batek adieraz isla izan zure programazioa, ez da hori oso zaila. Besteak beste gure herri honetan
ikuspegi asko daudelako, eta ikuspegi asko soziologikoki ere euskaratik kanpo daudelako. Eta gero hirugarrena da autoestimarena. Eta autoestima askotan izan daiteke ahuldade handi bat ikusten duzunean, zure entrevista oso ongi dagoela, sekulako kortea edo adierazpena lortu dituzula, baina gero ez dauka bihartzenik. Edo ibili bat duzula ez dakizea egintarik, euskaraz oso ongi egin, sekulako adierazpenekin, eta zuk atzetik ibili bat duzu, beste jende guztiak reakzioarekin, ez zu mesedez euskaraz favore bat eskatuko bazen. Eta horrek, egunerokoan autoestima sekulako erakina dauka. Eta horri, eguneroko lanarekin egin bat zaila horre eta eguneroko kamenarekin. Baina nik uste dut, bizitzan indarguneak ahulguneak izaten dira eta aldean ez. Orduan inbarduko ahulguneak, indarguneak egin. Baina bukatzeko, ahulgunea da komunitate txikia garela. Baina, horrek behartu baitu ere euskarazkun guztien gana bilistea, eta Bolivia zegoen gertatzen bada, hor euskaraz ongi norbait eduki eta gainera gaitasun aurkiko duela hor gertatzen ari dena azaltzen. Bestea da txikia garela, gure txikitasun hortan oso euskaldunak diren eremuetan izan gaitezke erregi. Eta hirugarrena bada hizkuntzak, orain ja aldatu da baina oso ohituta egon gara guk kazetaritza egiten, kazetaritza eta itzulpen gintza, zergatik, teletiko guztiak erderaz, agerraldi asko erderaz, txosten nagusiak erderaz. Eta horiek itzuli behar zenituen, bai, lana bikoitza da, baina kazetarien ikuspegitik badaukazu abantaila bat. Eta da, behintzat ez duzula errepikatuko teletikoak direla. Zuk egin baduzu kazetari egon guztiekin bat dutena, eta hori hartu eta ez errepikatu, zure izkeraren eta zure filtroaren arabera kontatu. Eta hor biatu hori. Martxelo, ez dakit diagnostikoan adosot ez daude, zuk ere ezagutu duzu edabide publikoa lan egindakoa zara ez da ITB, eta orain jarri ekimeneko edabidetan, lehen egunkarian, orain berrian, ez dakit ze panorama ikusten duzu. Arratsalde euskarazko konpentzatik, eta zorionak atariari duzun konfluentzia lan horrengatik, norbere aldetik zijoan, zijoazten komunikazio den, orain atarian mundu dira, eta uste horretik hartu ditula komunikaren eskintzatu oso. Zorionak lan hortan zaritzaten hori, eta egin zareten hori, eta bultzak egin zareten hori. Ados nausik esan denarekin ez. 800.000 lagunek esatute gure herrien inkestetan euskaldunak direla, 3 milioi gara zuberako alkatea eta tuterako dultzainekoak bera kontatu herrietan, 3 milioietatik 800.000 inguruk esaten dugu dakilo euskaraz. Beraz, zaila dago. Ikuspegi enpresarial batetik pentsatzen hastea, zen merkatu ere daukagu, nuneziko garamen produktu saltzen, Tunisian eskiak saltzea bezain zaila, eta gure herrian nolako lanbideetan zentzen. Hoi daukagun, eta gainera, merkatu hori ez da asko ditzen ari. Merkatu potentziala ditzen hori ez ditzen ari. Oso mantxo dira barrioetan euskaldunak sortzeko, oso mantxo. Daukagu, elementok bat oso marrak, bat irratiak asko eskartzen duna, gurean horretu dizun dut dutik nahiatzetan, baina ezkereko 30 urtetan interpelatuak lortzeko aukera, ofizio, afizio eta zaguztietatik kararri baritu da. Zerriontan dozko gure euskaraz dakiten feministak, politikoak, fiskalak, kirolariak, eiztariak, sukaldariak, genetistak, arkitektuak, langileak, sindikalistak. 30 urte oso zaitzen topatzea espezioetako jendea euskaraz egin duzuna, eta gainera euskaraz ondo jakin duzuna, abetzailean, horretazu, 230 mediku euskaraz oso ondo egitenak gurekin entrevistateko, edo mainguru bat hartzeko, edo erratian entrevistateko. Kualitatiboki, euskara dago, azkeneko 30 urteotan inoiz zeudezten egora bat. Horren ematen dut jaurlaritzako, baina baki jaurlaritzako astarten dut horren, ez jaurlaritzako. Euskara dago kualitatiboki inoiz onden egoreko den. Ez dut sekularintzen mediku, beste mediku euskaratzen duten, ez dut sekularintzen ingenierok, arkitektuak, kazetariak, zoma kazetarik dute gure zehazektantan euskaraz dut horren, 2008 bat duten, 200.000 gora gehiago, zuek esko zaten, estadistare bai, gure bai, gehiago, zeko gu bakarrik egoik tapiko behar, beraz, euskara kazetar. Duela 30 urte, ez antimamitiko ditura, ez gure hortzen ezenen, dola eta urte ez ziren izango 15,
euskara zango zekile kaseta. Bizkonduta Biarko taldea eta Biarko zireko taldea Matino eta taldea Pilari Parragel. Beraz, kualitatiboki ikaragarri horrek erraztu digula bat ikusten zuten. Baina kuantitatiboki oso mantsoa, oso. Ez da handitzeko jura modu nahi dut. Kualitatiboki botelaren erdia beteta dago, kualitatiboki. Kuantitatiboki botelaren erdia gutxi da. Orduan oso zaila da zure salmenta. Ez da salmenta, baina azkenean salmenta dugun produktu bat, edo ematen dute eta horrekin gaztatzen gantzen. Zure salmento esparru hori oso mugatua da, oso mugatua. Gainera konpetitzen dugun hizkuntza horiekin. Parraldean Frantzian eta egonean Espainian. Ez du konpetitzen dugu bezalako hizkuntza txiki bat. Konpetitzen dugu beti, txikie beti dauko beti ondoan hizkuntza hori bat, batzutan ondoan, batzutan gainean edo hizkuntza hori bat. Orduan, elemento negatibo bat hori da, ez, tamainaren. Gainera, azkeneko eta hauetan, kualitatiboki asko betuen bezala, kuantitatiboki ez dela dut. Bueno, pasako dinean hori beko eta bostetik, hori eta zortzira, hori beko eta marra. Elemento bat ez garrantzitsu. Beste elementoa negatibo ekaguna da gure egituren naudadea. Ez ditxu korretatu du, azten dutela urtea bat iran nahian, ez? Ukatuko zigoli bat iran nahian, ez? Iroperezko bizitza, iroperezko zabat. Baina, larogeita mar urte hola, Hala, beste larogeita mar urte ditugun, baina urteka bat. Nik beti egunkari horietako, Espainiako egunkari horietako kolegarekin nahonean, izketan, horrein krisia jota daudela eta esaten diet, erderaz izan. Ongi etorri Ipar Polora, gu beti ungara Ipar Polora. Krisia atzegonean eta krisia da. Zuazko prensa beti da Ipar Polora, beti zitu zekulako. Eta gainera beti izan dugu bizeruteko ekonomiak. Gu ondo ibili garen urtetan, irazeko ditut 1 milioi. 11 milioi euro, 10 milioi euro guituta, irazeko 1 milioi. Eta mazkiok duguitza eta zeuneko labotoretan nire batzen. Modu eutxigarri batez, baina nire batzen. Orduan oso biziropeneko ekonomiak dago, ez diguna uzten eratzen elementorere egiten edo gera ez edo kortautak galtzeana buruzketan, guretzak gutxiago, lakile gutxiago, ekarri gutxiago, inor edo sartzen ezer berria egitea, ezer apustu bat egitea, ez dago apustu dituko aukerarik, gabiltzanean lankide jari garen esaten zinduzuen segitu zarako dirurik ontzitzeko, zintzak ezkirik agenturatan, ez? Ondo edo ezkiatoko agentura. Orduazko elementu horiek, negatibo. Elemento positibo nagusia, hori gertatzen da hizkuntz minorizatu guztietan komunikabideetan, da justu 125 hori, edo horren zati bat oso identifikatuta dola proiektua. Oso identifikatuta zure. Gero kritiko izango da, ez aina gustatuko, gaur kaso bat eskutiz bat, kajaik entzuna agritatuko nolako lenguan, iritzi sarian ez zer, eta kritiko izango da, alitza mantu da. Baina oso identifikatuta da. Eta hori da komunikabide txikien hautan. Identitarioa. Ez gara sekta bat, baina identitarioa. Jendeak uste du komunikabide oso garrantzitsua dela proiektu linguistiko bat, hizkuntz politiko bat, herri bat aurreratzeko. Katalunian gertatzen da Galizian, gertatzen da Irlandan, Gutxixego, gertatzen da Flandrian, hizkuntz minorizatu guztietan gertatzen da. Zure hartzaia oso identifikatu da. Eta joango da, pelikoren bila, irabaza. Eskian, edo globoan baleko sekulako moldea, baina jarri. Eta hori daukagun urre piezarik honena. Gure hartzaia dago oso identifikatuta. Ez du esan nahi, ados da honik egiten du guztiarekin, baina uste du zagarretzitxo dela euskarazko egunkari bat, euskarazko irratia edukitzea, euskarazko astekari edukitzea, euskarazko prensa lokala edukitzea, webgune sendoak, eta hori garrantzitsua da. Azkeneko urte hauetan sortu da, lehen esan dudan kualitatibotasun horren bidetik, sortu da hartzaile talde jakintxu prestatua, aditua, jakintxu esan eta aditua, erraskazun guztiarekin ikakurtzen duen euskaraz, egiten duen euskaraz, eta uste duena, ulertzen ez duena gure herri honek aurrerantzean ez izatea komunikabide batzuk euskaraz, beste irratia, lokalak, zerariak, nazionalak, sektoria bat, zientifikoak, esanak eta ospak. Hori da segurazki daukagun altxorreko dira, baina ez ditu abusatu altxorrekin. Euskaltzaletasunaren kreditoare bukatu egiten da ez zertan. Aurrezi gutxan ez baten zehartakatarekin da ezin duzu eusako ez eskeni, berduzu, etorrezu, landu berduzu, ados nabara bat konplejoaren kontuarekin, batzutan konplejoarekin jardun zandu gutaz gara usartuko batzutik ez, ungeroko albanean topatzen denez, baina
Eta ez badu nahi, deitu esan ez dela, ez dut nahi. Deitu ez dut izateko, reportateko, eta kontatzen zera, batzutan uste duen baina ez dago. Ordu, bauzko tikoiek txikiaren oso berezkoa dira. Tikoiek beste hizkuntzatako autu daudenean beti gauza beraz izaten dugu. Eta ni uste dut hor daukagu. Txikia gara, daukagu lantalde senduak dauzkagu, bere ofizioarekin konbizituta daukagu jende daukagu. Guztietan. Eta gero daukagu hartzaile bat, beste ezin dut lertu, Euskarian nola sortu zen, edo Berrian nola sortu zen, edo nola sortu ziren agiotan ikastolak, edo beste fenomen asko, nola sortu diren presa lokalak. Eta hor, hartzaile bat oso sendo dena oso konbentzitu da, azkeneko 30 marko hauetan horri ez sekulako papera. Bai, bueno, nik igual gehitu nahi dut, leheno azalduten zein izan gure lurra, ez da? Eta nahi nion, aritzeko son esan dut bezala, horrez ezaugarri horrebeak zein dargune dauzkan edo adierazi, ez da? Artxikatu sondo azaldu duen bezala badukagula gu misio bat daukagu. Gurea ez da enpresa normal bat, irabazterik ez dagoenean itxiten dana eta jitio, ez? Argia sortu baldin bazen, etzan diru ematen zuelako, baizik eta bertako langileek sinisten zutelako eta irakurle kopuru zabal batek sinisten zutelako herri honek behartzu da. Holako erreminta bat bizitzeko, ez da? Eta euskara garatzeko. Orduan, misio hori oraindik bizi dago gauza bada, eta misio horretan oraindik sinisten dute gure harpidedunek, gure interneteko laguntzaile, gure irakurleek, eta sinisten dugu langileok, ez da? Orduan, misio horrekin eutsi diogu 90 urtez, eta badaukagu konfiantza, naiz eta urteroko peleauki, beste urte batzutarako irango dugula, ez da? Orduan, horrek zer abantaila ematen dugu, adibidez, Martxelok esan duen bezala, ez? Orain krisia iritsita ematen du, orain deno krisiak gaudela, ez? Deno batzu bakarri den, interneta iritsi da, eta derrepente medio handiak, ikusten dituzu urduri, internet ez dara ordaintzen, eta, klaro, eta beraiek, orain arte beraien zerbitzua ordaintzen zen, albiste hori interesatzen zait, ordaintzen dut, ez da. Eta gure erosleak berriz, antza gehiago daukate, konsumo taldeko nekazarien produktuak erosten dituztenekin, ez? Alegia, esaten dutenak, begin edo proiektu hau. Nik erosten dut, proiektu hau erosten dut. Ez albiste hau, edo gaurko astekaria bai eta aurreko asteko portada ez. Nik proiektu hau erosten dut, ez da. Orduan ikusten dugu, interneten energiaz, hasi zaizkigula. Interneteko laguntzaileak, tantaka, baina iristen doaz. Gure hartzaileak, badaukatela sensibilitate hori, horrelako proiektuak bultzatzeko, ez da. Eta bestetik, txikiak izan arren, nik uste dut ambiziosoak bagarela. Argian behintzat orain dagoen taldea, gaztea da, baina elkarrekin 6 urteko esperientzia daramaguna, talde bastante helbua da zentzu horretan esperientziaz, baina espiritu bastante gaztea da. Eta guk bizi dugu alako eskizofrenia bat egunero, ez? Esaten du, bilera batea joaten sartzen naiz eta dana tiburoiak dira. Zorrak eta salmentak eta dana tiburoiak. Eta urrengo bileran sartu, eta handerriz da, surfeko azkenengo tabla txuleatzeko, nola publituko dugun. Eta ez dakit ze web paginetan ikusi dugula, ez dakit ze teknologia eta hori gure akarriko dugula, eta albistea garatzeko alako moduri eutxiko dugula, eta alako kasetarik bidaliko dugula. Eta esaten duzu, hemen, azkenengo tabla harrapatu nahian gabiltza, eta beste gelan tibroiekin igerian, ez da. Nik uste gure eguneroko lana gaur egunean, horrela. Zagita, inoazuk erola bizi izan duzun esaterako atariaren hasiera hauxe? Nahiko identifikatuta sentitu naiz azkeneko hogea, ez? Hori da. Nahi dezu dena, dena edo ikusi dezun hori eta batazataritzan gaur egun modan edo dauden gauzak. Modan ez modan egoteatik, baizik, emaitza batzuk ematen dituztenelako hola komunikatzeak, ez? Internet bidez, Twitter bidez, bideoak, ez da lekuan egotea, gaur egun teknologiak eskaintzen duen aukera baliatzea eta gaitasunik badegula, beste donor bezala eta gai diala, baina bestetik, baina zenbat kostatzen da, ez? Beti kontuak egiten nahitu behar duzun zer di, ez? Eta beti daukazu buruan, zenbat numero gorri suposatu dezake hori egiteak, baina ez badazu egiten, zertarako zaude. Eta igual hori da, ez? Kontua, ez? Badakigula krisian egoteko edo krisi egoera kroniko batean egon beharko egula, jalako euskaldunak, komunitatea berare ez talako
izugarria eta baliabideak eta azpiegiturak eta oraindik ez dauzkagulako edo nahiko gerituzken bezala, baina idea aldetik ambizio horri uste egiten diogula. Orduan pixka krisi hori baten duen osotu egiten dela eta hori egiten dugula eta hola animatzen gara proiektu berrietan edo bateratuetan eta berritzailetan sartzea. Hori ez dakit, ETB nola bizizuen, nik jarri nez euskal moderatzailetan. Horren da izan. ETB beste egoera bada, hala ere bakoitzak badu berea. Ez dugu begiratzen, seguramente bizira aukenari, baina bai irratian denak oso konstientu izan gara betidanik, eta nik uste denok jaso izan dugula, ez. Enpresa publikoa gara, baina hau ere negozio bat da, ez da publikoa izan, bete behar batzen ditugu, baina kontu zer da. Eta gero, dena da, txikiak begiratzen dio handiari, eta esan dugu horrek, zenbateko aurrekontua duen, handiak berriz ikusten du, bere aurrekontuan zenbat diren sarrerak, zenbat diren gastuak, eta zenbat jaitsi den aurreko urtetik hona. Ezin dira konparatu, baina bai iruditzen krisia nahiko amankomuneko gauza bat dela. Gure lana bai izan dela, ez hainbeste bizira hon, iruditzen zaigulako orain ja arriskua biztan da, ez balitzen gertatu denarekin, baina hedabide publikoen funtzioa eta bete beharra eta garrantzian sinisten dugunok, ez hainbeste bizira aukenean, baina bai gestio egoki batean. Eta gestio egoki batean, dituzun sarrerak eta dituzun gastuak ongi orekatzean behar duzun zerbitzu hori emateko. Azkenean beti gure kezka honi izan da, kalitatearena, eta batez ere gizartean ongi txertatuta egotea. Eta irudia eta gizarteak ikus dezan, hau da, nire telebistan, nire irrati publikoa eta sare publikoa. Hori da guretzat importantena, baina ezin gara relajatu inor. Are gutxiago euskal komunikabideen esparruan. Beste bat planteatu nahi nizuen, igual zuri aritz hasteko ez da, aipatzen da, denak ere esparru bereko edabidea gara, ez da, euskerazko komunikazio esparruko edabidea gara, eta esparru horren antolaketaz galetu nahi nizueke, ze horren inguruan badaude egitasmo diferenteak, ekimen egitasmoak, edo tokiko mekere abiatu duena, ez da, ez dakit, nola ikusten duzuen baita ere, edabide nazio maila eta edabide lokalen arteko osagarritasuna, edabide publiko eta beste izara bateko edabideen arteko osagarritasun hori, ez dakit, nola bizi duzuen hori? Bueno, haingo esaten zuen, ez zaila da zer den nazio mailakoa eta zer den herri mailakoa. Euskal Irrati nazionala da, Euskal Irratiak herri begiratzen die. Azkenean hortikan badaukagu gure eguneroko eta gertutasun horretan gure helburu nagusienetako bat, ez. Eta pentsatzen dut Atariaren kasuan ere bai, askotan Tolosan gertatzen den gauza batek adierazgarritasuna du edo dimentsioa du Euskal Herri osoan beste izen batekin, beste pertsona edo enpresa batzukin, baina gure oso antzeko da. Oso malgua da, ez dago lerro finko bat. Gero ez da individu bai irudikatzen dudan, bai irudikatzen dut azkenean denak txikiak gara. Euskal komunikabide esparruan orain EITB transatlantiko bat, Atariaren munduan, baina zuk hartzen duzu BBC, batzen duzu CNN eta konparatzen duzu, eta gu gara edabide lokal bat izan gaitezke horien munduan. Denak txikiak gara eta ikasi behar dugu elkarren artean nola egin osagarri. Lehiakide bagara, baina batez ere osagarri. Nik beti irudikatzen dut, kale batean elkarren ondoan dauden taberna eta adinen antzera. Puntu batean lehiakide dira, baina behar dute osagarri izan, jendeak bertan poteatu izan batetik bestera, eta elkarrekiko aberastasun hori persona batek konsumitu ditzala denak, eta denak behar izatea. Lanera donean Euskal Irratia entzun da, kafea hartzen duenean berri irakurrita, asteburuan lasai argia hartuta, eta momentu puntual batean Tolosako gai jakin bate berri jakin nahi duenean, Tolosako herri aldizkari eta herri irratitara jota. Hori nola egiten da? Nik uste bakoitzak daukan gutizia hori elkarrekin konpartituz. Ez da bat erreza, esaten erreza da, baina nik uste bai izan behar dugula besteen erreferentzialtasun ere bilatu. Eta elkarren berri izan, elkarren bizkarre eman da egon gabe. Hori zaila da egiten, baina bai, herriak
gauza interesante bat baldin badu, zuk hori jaso eta gainera eduki hori zuk lan irratian ere bai. Eta hor, berria ere irabazleatzen da, horrelako mila kasu dauden. Edo argiaren kasua, edo herri mailako irrati baten kasua. Eta alderantziz. Nola egin behar da elkartruke hori? Hori salerosketa bat, hori da elkar laguntza bat. Nola bilatu hori elkar laguntza hori? Nik uste, inor dantzaile aterako zen eta denak irabazle aterakoaren elkarrekiko gauzarik onenak horren altaboz edo publizitate egin. Baina ez da salerosketa bat, ezin dugu ikuste artean diru truke batean edo irabazi galdu formato batean. Horre ikusten. Aritzek esan duan bidean edo ez, guk ez dugu ikusten kompetentzia edo desabantaila bezala. Guk ikusten duguna da, herri prensa egotea, euskarazko egunkari bat egotea, euskarazko irrati eta telebistak egotea, guri markatzen diguna dela joku eremu bat. Orduan horrek guri terreno bat markatzen izkigu. Bere mugekin, baina berian badakizu zure terrenoa zein da. Orduan, argia estekaren eremua zein da, guk oso garbi daukagu, argia jasotzen duna, beste guztietako mediak ere konsumitzen ditula. Orduan, guk egiten duguna da, edo beste medioek orain arte aztertu ez duten gai bat guk horri heldu, eta guk eman, lehenengo eskutik, edo bestela, irratietan, egunkarietan, herri prensa, gabiltzan, eguneroko gaiak, hoiei heldu, baina beste sakontasun batekin. Patxara gehiagokin irakurtzeko artikulu izan dadila. Datu kontrastatu gehiago biltzen dituta. Euskal Herriko, Nafarroako, Iparraldeko eta beste lurraldetako realitate desberdinak konparatzen dituna. Igual, iritzi gehiago kontrastatzen dituna. Zein da gure abantaila? Astekari izan da, ez gaudela eguneroko zurrunbilan sartuta. Gu ez gara prensaurrekotara ez gara joten. Guri eguneroko albiste importanteak gurian ez diak abitzen, ordu gutxik diagako. Baina, gu aktualidade hortatik libreago gaude, bai? Guk aktualidadetik hauek osondo jarraitzen duten aktualidadetik aukeratzen dugu albiste batzuk eta horiek sakonago landu, ezta? Eta, elkarren arteko sagartasuna, Aritzek esan dugun bidetik, ezta? Interneteko gure web horrian adibidez, guk eskaintzen dugun zerbitzua horixe da, galbae bat edo selekzio bat. Zenbat eta selekzio bea, argia izango da, argeko web horria izango da interesategoa. Eta hortarako hartzen dugu, asko, berriak egiten duenetik, Euskadi Irratiko albistegitatik eta programatatik, ataliatik eta beste herri komunikabidetatik, eta ez daukago inuko konplejorik, eske guretzako hori balore bat da, beti garbi azaltzen dugu albiste hau, honek eman du. Aitortu, eta orain dela urte batzuk erabaki genuen, gure eduki guztiak copyleft jartzea, CC lizentzia, alegia, gure edukiek ez daukate copyrightik. Edozein medio hartu dezakegu sortzen ditugun albisteak eta bere ezean eman, bere mediotan eman. Eskatzen duguna da, egiletza aitortzea. Esatea, argiak handutako eduki bat dela. Baina guk hortan sinisten dugu, truki hortan sinisten dugulako eta kartan. Eta guk medioen artean daukagun esperientziak oso poliki izan zena, izan zen hitzetik utzera. Orain dela laburteko berso txepeketan, egin zen programa motz bat, audiovisualetako programa motz bat interneten ematen zen, ezta? Horrek lanean, eta horrek hartu ginen, Infozazpi irratia, bersoak.com eta argia, ezta? Eta zen izan zen plusa, elkartu ginela, 3 medio desberdin, bersoak.comen irudiak grabatzen zituen bertso saietakoan, Infozazpi irratiak komentatzen zituen ahotsez, eta guk argian egiten genuen edizio lanak humore ikutuak sartu, ezta? Orduan sortzen zen produktu bat, bakartea egingo ez genukeena, elkarren artean, eta zerbait ezberdina. Uste dut, horrelako elkarrena bilatu berritugula medioen artean. Martxelo? Desintonia bizatik, montxatuta irratian. Uste dut kompetentzia bagia, eta ez duela berdurri izan behar esateko kompetentzia, eta zer kompetentzia izan bagia. Kompetentzia izan gure hartan harreman hona dago, respetua dago, kompetentzia dago, denok aritzekin beditu albistegi batzuk, bere zuzendaritzaten. Zetarik, albistegi bat, eta ez dakizein egiztak izango duen aurren baldiz, eta egizinen elkarrezketa, kompetentzia gara, Euskadi Irratia sarretzea, Rufi Etxeberriak aurreko elkarrezketa motximako, Euskadi Irratia, eta Etxeberriak zauden, etxetik kanpo, Etxeberriak zauden, baina hori logikoa,
zu daukazu gauzatzen egiteko ardura, irakurri bezala, zitu bezala. Eta bezala, eta zu izan dut horrena, publikatzen duna, edo aireratzen duna, zerkarzea zaizenekin, ez dakiz zer esatu duna, ordura esan dut. Hori izan da? Horren tximari zensolaren atzetik. Gurean egiten dut. Hori izan da, gainera lehen izan dugun ezin dugu lartu. Gertatzen da ez garela arerio. Nik ere beste bide bizitutan ere izan. Ez gara, nire kezka ez da, kezka esan dut. Ez argia datza, dira beste gurekin egunero kezko dogen hau dira. Nola horretzen dugun hori izan beste batzuk. Gugak badabiltzatenak itxasorean arrantzan zenik harratatzen duen topikoak esan bat, egurenen ez dakitzen ditu gara esatu duna, egizin nahi zartzea gatzen dut. Eta hori gaina esan da, etortu bat dugu hortan gabitzela. Guk izan nahi dugu dukari bat, harrapatzen du lobisteak beste baino, no? Zua izan ez bestekari bat, eta dizkari bat, zua nahi lobi bat zeta, ataria lobi bat dugu da, lortuko da beste egiten, nik ez ditu bitu izan. Gaina esan da, martan karri pasatzen zuen telefonak, eta ez zuen telefonak pasatzen zuen eta hori ditu gauza. Eta ez da behar gertatzen da, nire kezka, zene bestelako kezka ez dira hori, dira ez dakizek egun dut feizatzen dut eta pasatzen dut dela kibu egon duekaka. Euskarazko medioak ez dugu lortzen batzutan, ez da euskarazko medioen artean agenda ditzen. Hoitan gertzako kezkarrak. Eta botatzen du argi, lortzen du argiak edo atarik. Euskara argiak, lortzen du zeiz albiste garrantzitsu, edo ez dakiz zer egin adierazpena, eta askotan ez dugu lortzen, zer falta zegoen, gutxienez euskarazko medioen arteko agenda informatiboan izate horrek lehentasunezko informazioa. Eta hortxe gabetza denak zerrek zeniz esan dula, azte honetan, munduko zuzendari erretiratuko da, sonpatan tirako, hiru baitan egin daituzte denak bueltaka abistatzen, bat gizorretako abista esmatu abistatzen. Ni horrek egin bizkatzen. Kombinatu behar dugu, sanoa den kompetentzia bat gure ez ondo lertu ditzak. Aritzen nahi du, ez ditu nahi dut eta hori kombinatu behar dugu, gero gure arteko agenda informatiboa guztiarekin, guk esate atzo Euskal Irratia izaizetik adierazi dioen ez dut Euskal Irratia izatea gaur goizean, argian, mazuen eta nik batzen naiz, bere garaian Radio Euskal egiten zen gauza bat guziko aldizkarien, prentsaren repaso hortan, sekuliz zuzendari zenean, iten zuten gauza oso sekularien izan etxortan eta geroztik egin zen. Indizar berazko. Eta esatzen, prentsa repasoa, gaur korreo, eta azkazkenetan esaten zuten. Hoi nargia, entrevista kontado. Iristen ziren batzutan, Eluiarra ikatzea. Zaila da informatibo batean Eluiarren zehatz, eta Eluiarren azkeneko formula kimikoaren zerra malta, ez publikatu da. Batzen naiz, orduan izan zen, sekuliz gratuta, esan zuten ez, ekarri behar dugu prensa revista hortara, revista prensa izan hortara, kiusko, karretu baita euskazko publiko. Eta batzen naiz, gu, eguneroko dialako sartzen ginen, tokatzen zenean, segun albiztean, baina batzen naiz egiten zuten askazkenero, saio bat egiten zuten, beraz, goizeko gule barren, argiarekin, Eluiar, beste bakar bat. Uste hori garrantzitsua. Eta hor bai falta, hori bai botatzen da faltan, gurekin hasita, gugandik hasita. Guk ez ditugu argiako lista errabotatzen, ez dugu egiten urrengo unean partean esan ez argiak, atzo zentzen egiten zunez, netik aurrera eta gertatuko da, eta netik aurrera ez aurrera. Eta horre barrik ezkatzen da. Uste hori koabitablea dela hori, eta gure arteko zeinik errabotzen duen dago. Gure handia beste dira, agenda informatiboa markatzen duena beste dira, eta gara intenzionalidade batekin azterretan duzu. Nik uste dena da, kompetentzia, eske produktu desberdinak dira, kompetentzia. Argiak ez du pretenditura egiten berriak batek jarraitzen duen aktualidade ritmoetan jarraitzea eta agenda horrei jarraipen egitea, ez? Eta guri primera datorki guztuek hori ondo egitea, zegu horrein gainean goaz gero, ez? Zuek sartu, aktoa, erein alduzuen akto guztia eta badarren atxilik horretuko dugu inguruan. Orduan, zentzu hortan gure egunerokoa hola bizugu gero, bai, noski. Halako liburu bat atera du idazte batek edo besteak eta orduan dena nahi dugu gure etxean ateratzea, ez? Baina gure ikuspegia bestelakoa da, askotan deitzen dute eta argian elkarrizketa eta beti galdetzen dugu. Atera duzue berria bestekin bakinu, ez den nahi. Bestaldetik, goaz, aterako bazara
desberdintasunak eta badauzkagula eremu desberdinak. Eta bai uste dudala, zuk esan duzuna egia izango da. Oso gutxitan. Baina aurten artean konprobatu dugu, eta beste urte batzutan ere bai. Batzutan bai gehala bai, zapla, gol bat sartzeko. Herri arresiakin bideo bat egon bertzen duen lekuan, zaude, behartzen duen tokian, eta hori ez da Euskal Medio, ez da. Euskal Herrian ikusien adan bideo egun hortan, eta argian dago. Eta azkenengoa, eta Al Jazeera jartzen dute. Eta horrek jasotzen ditut bisitako kopuruak ez dute zer ikusirik Euskal hiztunekin eta Euskal Herriko biztanleekin, ez? Ja, mundu mailan ari gara, ez? Orduan lan ondo egiten dugunean, interneti esker lortu ezakegu referentzia altasuna. Ainhoa, sartu dugu golik hilabete da makigo, bakarrik ataria, baina. Bai, sartu ditugu. Adibidez, Kariak erreztuena gu izan ginen grabatu dugunak, eta, pero egia da ere horren zela, ez saretzeko eskaera bat eta bertan bera ditu zala, argiak hartu zuen, baina hori bazikoa oso ikusia izatera izan, zabalpena izatera izan, eta horren ginen, Tolosan izan, eta bertaera egun hortan bakarrik gongo zena, eta guk grabatu egun da jarri dugun, ez? Orduan, balea gai, eta hori da, asmatzen, nahi gara natzen. Nik esan nahi nola zen, ez deula agenda markatzen, ez? Eta hori kezkagarria izan daitekela, eta autoestimuarena esan duzu, ez? Euskeraz, igual, lortze izugarrizko notizia, izugarrizko esklusiba, eta hor gelditzea. Batzutan Al Jazeeran ateakoa, baina igual egunerokoan ez da, ez? Eta nik hor ustet, Euskal komunidade hori osatzen dutenek ere badutela ardura. Hau da, alderbiek, eragileek, ez dute duten ere haiek beti erderazko medioarena hobesten, beti edo askotan. Eta oraindik ere ez dute den, izu izango izeu, baino hemen ere ateatzea nahi du. Eta irakurle gehi izan dituzte, irispen handiagoa izan dute, baino eta agenda, esaten dugun agenda hori, eta gu markatu nahi dugu, ez aldio indarrak entzen besteari. Eta gainea, saiatu igual bestetan ateratzen eta ez atera edo gaizki atera, ez? Pixka badela, agendaz markatzearena ere, pixka badela igual, ez herri honetan, nahiz da, oso komunikabideonak euskeraz, eta oso anitzak eta era guztietakoak, oraindik ere ez dute gauden erberazkoen beira, ez? Erabiltzaile bezala. Eta horrek ez dute gaitun, guri ere eduki dezakegula hartu eman zuzena, eta ez dute diogun beharrezko txinparta guzti hori bazkal ateratzen. Ze errez ulertzen den, ez, pentsaroak aipatu duen hori, eta ze zaila egiten, ez. Hori gertatzen zego guri etxean bertan. Eta orain gainera 11.000 debate eta ditugun honetan, ez dakit, DeLorean baiketa gertatzen da, eta DeLorean senide bat deitzen diozu, eta deitu diote Radio Euskaditik, eta batetik, eta bitik ezagitzen programatik, eta .cometik, eta ze zaila den, ez. Hori etxe barruan ere gestionatzen zaila baldin bada, ze zaila etxekoak ez direnekin. Baina nik uste hortan dagoela sekretu, eta horregatik esaten dut nik, bakoitza duen gutizia konpartitzen, ez? Eta, igual, nik esaten duen kale bereko taberna ezberdina garela. Oraindik ez dugu pintxokoterik antolatu, ez? Hori da, eskintzari dagokionean sumatzen duzuen, aipatu duzu osagarritasuna, euskarazko komunikazio esparru hortan, eskintza jakin bat, edo publiko jakin baten gara iristeko beharra sumatzen duzuen, elaunaldi berria datoz esaterako euskeraz, haiek guregan agerturatzen dira, gure medioak konsumitzen dituzte. Guztot, belaunaldi berrien inguruan, gure bezalako horretan ere daunez iriktan ez da herri hortako nazional sentitzeko gure bezala hizkuntza berreskuratzen ere herrietan Katalunian oso marrela, Katalunian zaten dira. Lehenko izakape hortan telitzen badutzen. Baina katalanizatuko modu desberdin asko zuten. Eta gure herrian hori badatu. Guk, nindokan nik, lehitzan dugu bat emateko eta horrekatzen dut, zaten mototan zaten. Txillardibirekin ez. Nazioarioekin, modu batera euskaldundu garena, euskaltzaletu garena, euskaltzalizatuko modu baten ikasi dugu, herrinen dugu duguna. Euskaltzale eta zure euskaldun, ez euskaltzale.
Eta adin baten gaudenok, txilerri eta beste batzuen eskoletakoak garenok, modu jakin batez bizi izan dugu euskalduntasuna. Nola bizikotu dute ordea euskaldunen belaunaldi berri euskaldun izatea. Bezala, gure parametro beretan, beste batzuetan, beste batzu balda ere zentzu dira. Ustez badukagula gure herria lehen aipatutan kuantitatibo horrekin azkartzen bali bada, euskaldun izateko modu desberdin asko aurkituko ditugu. Ze orain badukagu gutxu erabera, badu desberdinak, badu bat tronkala da, euskaldun izateko, euskaltzan izateko modu. Baina denborarekin, zeurazki, familia erdaldunetako, gertatzen ari da, familia erdaldunetako jende euskalduntzen den horrian eta euskaltzaletzen den horrian, zeurazki euskaltzaletasun ezberdin ditu, are gehiago bildu. Kalkulazio zula eta marroteko plan bat, eta marrotetan bildu euskalduntzen duzula neurri dira. Hor derri horren soziologian ezberdin egiten euskaldun izateko modu ezberdin eta ikatzen batzen dira, egiteko eta gero, produktu idaukerez, nuztu urgentea dela, nahi zorionez ekimen sortu da, ez da egongo beste herri bat munduan sinergia horren beste ikatu duna eta horren beste praktikatu duna. Ez da egongo beste bat munduan. Ez sinergia eta gero segunan praktikatu. Maten du orain kontan seria torla eta ekimenen bidez euskarezko komunikabideak ez publikoak ez garenok hor gaude eta ematen du jaio dela bokazio sendo batekin. Uste garrantzitsua dela horreko amairuan gaude, 15 eta 20 urtean adostea sektoreak, administrazioak, beziki jaurlaritza izango da, jaurlaritzak eta grabaitaren konsumitzen. Eta adostea zein den 2015-en, 2020-en herri honen eskainiko dugu gutxieneko eskaintza informatibo edo tratamiento informatibo. Minimotan gaude, aztekari bat, argia eta herria, egunkari nazional bakar bat, nazionala bakar bat dukagu, herria, dauzkegu nahiko zabalduto herria bizkariak edo herritako komunikabideak, dako zintza bizkari bat, dako pensamendu soziologiko bat bizkari bat, dako jakin, eta oso minimo, aztu kilolegunkariak, aztu gaztentzako ez dakize, aztu gaztentzia produkto, minimo minutan. Zugaten zara Donostiako avenidako keskoatea, eta dut katuei buruzko hiru aldizkari, ezberdin hiru enpresa da. Katuei buruzko. Uno enpresa baten nire gaztetan, ikusten editorianako liburtegi honditan, liburtegi honditan, ikusten ditu bomberoi buruzko aldizkariak. Bomberoi buruzko aldizkariak. Edo tren makini buruzko, ez bagoi, tren makini buruzko aldizkariak, duro eta morte esaten dut, gauza segunari itxiko Espainiara. Ez iritsi Espainia badaude, treni buruzko aldizkari gazteleraz. Bako genizu benden eskatuko makramei buruzko aldizkari buruzko. Eta zu batzu markatuako dira. Baina zein da herri honek urrengo 15-20 urtetan behar duen gutxieneko eskaintza informatiboa sentitzeko herri bat garela eta ez garela bigarren dibisioko herri bat. Eta hor behar da akorde bat. Zabala administrazioak, sektorea, hortan garetzanak, sektorea, eta hartzaileak ere, kontutan horretu ere, atentzeko zerretu ez ez dut. Hemen gauzak iniziatiba zartatzen dira, ez ditu planifikatzen. Ineiz oso estatu planifikatzen aldekoa, baina ez da planifikatzen. Guk biogin dezakegu makrameri buruzko aldizkaria, eta igual galdetu dugu gure gurari bai, baina herri normal baten gutxieneko eskaintza bat, gainera gutxieneko eskaintza azkor baten makrame aldizkaria igual den eta osgarren lekua, ez osgarren lekua. Ez nahiz eta gubiok oso makrame zala izan, ez bidatu da. Oso makrame zala izan. Eta uste torri urgentea da, urrengo urtetarako zein den gutxieneko eskaintza. Eta hori adostuten eman du. Bezkale biziko garagatik, voluntatez, edo voluntarismoz, edo biziraupeneko zaraten, uste. Baina garaiariak entan hori pixka planifikatzeko, sektorea. Hori arriskutsua ere zalda, zein egartzen ditu minimoak, eta zer da minimoa, ez da? Zer eta administrazioak, sektorea eta hartzaileak. Hauste. Herri honetan, berda kirol egunkari zen doa, herri honetan kirolak dautan ikarrarekin, noiz artean gogara kirol egunkari bat. Kirol soporte informatibo dut. Gero izango da, Twitterren, bedean, inteligentean, paperean, edo satinatuan, edo ez. Baina, herri honetan dago kirol emai. Ez da egingo, beste herri bat mundu, hiru milirekin, horren beste kirol emaileko kirolak. Ez da, mundu oso. Eta ez da gago kirolak elkaririk
gazteletaz ez dago, ez da izan. Ez da euskarazko, eta ez esaten kirola, ez esaten ari pensamendu filosofikoan ezkara. Ez esaten oso zarruta, herri eskotan, arrakazta ditxente. Eta nire ustez hori adostu. Adostu esan dut, Entzule berriak, guk askotan egiten dugu galdera, ez da egiten ditugu galderak dira, nun daude etorkinak, euskaraz dakiten etorkinak, edo Radio Tropikal edo Radio Nervion entzuten duten euskaldundu horiek, ez? Ze belaunaldi berriak euskaldundu daude, eta bintzat Euskadi Irratia ez, baina kasu gaztea errezago izango lukete, ez? Hasierako sarbide hori. Nun daude, gure kasuan, Bizkaiko euskaliztun asko, ez? Ez dutenak Euskadi Irratiarekin konektatzen, eta hor autokritika handia egin beharra daukagu, eta aztertu nola iritsi sektore horietara, eta askotan izaten da baiara handi batzuetara, ez? Eta gero nun daude gazteak esaten duanean dira, gutxi horara 25 urtetik aurrera, 30 urterekin irratia entzuten aldute. Uste dut hor sartu behar duela internetera gazte horiek arrantzatzera, ez? Pilunen bitartez, 5 minutuko pilula zari naiz, pilula radiofonikun bitartez, sare sozialen bitartez, gure gauzarik erakargarriak sare sozialetan zabaltzen, zer gertatzen zaigu kasu horretan. Nahikoa dugula guk irratia egitearekin. Eta horrein gainera, irratia egiteaz aparte, irratia egin behar dugu interneten. Bizkat, dauzkagun azpiriturekin gaude produktu ona egitearekin. Eta gainera behar dugu beste urratxoren produktu on hori interneten zabaltzearekin. Eta horrek eskatzen ditu orduak, eskatzen du jakinduria ere bai, hor mugitzeko eta entzule berriak arrantzatzeko. Eta gero, gure lehentasunetako bat izaten da beti, gaztea entzuten duen entzule horrek momentu batean egingo du autua Euskadi Irratira pasatzekoa. Hori da gure erronka. Edo bintzat gaztea 24 ordu zentzun ondoren, edo ordu askotan egunean, gero Euskadi Irratira saltu ditea. Irritx eta Porrotx ikusteari uzten dioten aurroi 8-9 urteko aurroiek sartuko dira gaztean, ez gero behar dute, ez da ditu 25 urtetik aurrera Euskadi Irratira. Hori osagarantzeko betere teknologia berriak eta aipatu dituzte, paperetik, zatoz eta aspalditik paperaren krisia aipatzen da, teknologia berriak ero sartu dira, ez horrek panorama zenbateraino aldatu dut baita ere. Gu oso pozik gaude, ze Martxelori askotan entzun diot, internetek aukera asko ematen duela ez duena da dirurik ematen. Gure kasuan internetek ematen dugu entzule asko zere gehiago. Niko hain ibinean, Euskadi Irratia entzuteko 11 arazo dauzkat, eta internetek bitartez entzuten dut. Eta ibine horrezala, Errumania, edo beste leku askotan. Irratiaren kasuan bai internet badela zabalkunderako bidea bat. Baina ez, orain arte ezagutu dugu bide klasiko horietan. Izan behar du hizkuntza berri bat planteatzen internetek, eta orain irratia egiteko beste modu bat. Eta da, gauza zehatz batzuk eskainiz, noski, ordutegiari begiratu gabe, saio baten osotasunari begiratu gabe. Ez dago inor internet bitartez ordu beteko programa deskargatzen du. Normalizatzen izatea 5 minutu, 10 minutu, interneten denok egiten dut gure erronka gure kasuan. Gure oso eskertuta daude internetik. Eta, argiak interneten 16 ditu dela batza, 1997an sortu zalako. Eta orain ez bat dirurik ematen, orduan zen sekulako zama ekonomikoa. Eta orduan sortu eta oso urte gutxira, egon duzian, benetan serio planatu zen interneten gaia, eta gara hartan zuzendaritzan zerrona Pérez Zubiria zen, eta ekipo zuzendaritzakak galdera egin zuen. Imaginatzen dugu argia etorkizunean internetetik kanpora? Ez, egon beharra dugu. Eta urte guzti hauen lanari esker, aritz bezala, ez guk ere sentitzen dugu, irakurle pila bat datozkigula argiatik eta sare sozialetatik batez ere. Eta hor konturatu gara da, sare sozialei esker, badaudela irakurle asko gazteak direnak ere bai, inoiz kiosko batean argia erosiko ez dutenak, edo inoiz beraien kaxa argia.comen sartuko ez diratekenak, baina batek Twittez edo Facebookez edo erreferentziatu diolako bideo motz bat, edo albiste bat, edo iritzi bat, edo sartu direnak, behin eta berriz, eta gero bai bihurtzen zaiena beraien eguneroko komunikabide bat. Eta gu zentzu hortan ikusten dugu gure irakurleen perfila asko gaztetu dela, oso urte gutxitan. Interneten dauzkagun sarrerak urte batetik besteak bikoizten doaz,
Eta eman digu baita ere, ausardia edo, gazteei begirako apustuak egiteko, ez? Eta horren, publiko horretan pentsatuta, egiten duen beranduegi, programa egin egiten eta baita ere dira informatibo bat, baina oso ironiatxua eta politikoki inkorrektua zana interneten. Eta hori, gazteen artean, ikusi honek, bere erantzuna gazteuna da. Ikusten duguna da, publiko gazteak, euskarazko medioak konsumitzen ditula, sare sozialekin sekulako erraminta daukagula zabaltzeko. Gure proiektua eta inoiz bat irakurle gehiago dauzkagula. Aipatu ditu, aritzek etorkinak, uste euskal gintzen askotan nintzen gela etorkinen bide, baina eta aztu ditugula, lehen aipatu ditudan beste euriko 70 horiek euskal zenetenak, kezka ez dira etorkinak, izango dira etorkinak guezen galabak ez izkuntzen eduan egin eta eskarieran batzuk txiki batzuk ditut ematinkat euskara, eta ez da entzut bere euskaraz. Erronka izango da, horiek hizkuntz soberania daukatenean operatzen hizkuntza jarrago, zen batek daki bakarrik mandinka eta euskara, eta ez daki bakarrik bere euskara. Euskara eskolan eta mandinka eta bere erabiltzen etxan. Eskarieran euskara zedira irarten, ezin dut horako lortu ez dugu batez. 14 urte euskatenean 7 eta 8 eta 14 euskatenean zizkuntzen dute. Horrek eskatzen, baina hori baino lehenago eskatzen hau, Agirre, Larrazabal, Iturria, Barriaditia guzti horiek herritan daudenak etzen dugu ezagitzen bat urte, mende, eguneko 70 usatzen dutenak euskara. Askotan euskalitzan badon joera zuteko, eta gertzen dut, zuen bazaltzea hizkuntza horrean, eskatu baduzu etorkin horien hizkuntzaren, ze hizkuntzaren da ikusten, ze hizkuntzaren du eskaintzen baina gure kasuan, gure kezka dira, euskaraz, oraindik ere dira euskaraz oso ondo jakin, euskaldun oso, euskaldun oso izan, eta arrazio bateratik besteratik, jakinako izeratik gurera erosten ez dutenak, eta horbitzen zinak, jarratzen ez dutenak. Eta gero, teknologi berrien inguruan, ez da gure arazoa, tenon arazoa. Dago negozio bat zegoen paperean instalatuta, sekulako diru pili dute egunkari handiek, sekulako dute. Neurrikatuko zer. Batzutan soldatak irabaziak, nire urtean 1000 kazetan zuten. Kontatu izuetan edotatxoa, kazetariatek kontatzen duena. Noiz hasi zen beretako paperaren krisia, nire urtean zeukan kazetari bat euren 8 ordu perfume. Jaduten zuen. Eta pasatzen zituen euren 8 ordu perfume usai egiten, gero hilean behin edo mosten behin aldizkariaten ikasteko perfume. Eta pasatzen zituen euren 8 ordu perfume usai egiten 1000 horietako bazen. Talako baten editoreak beretan hasi zazput editoreak izan zion. Krisia dator, estatu batuetan kalera bihatzeko minutu bat dagoak. Krisia dator eta kalera zen. Lujo bada etxantan ukitzeak kazetariatu den sortzeko perfumei ikusen. Batek kontatzen du, eta moduan horra zizela beretan ukitze, norte ezek izan zenion perfumetako editoari. Orduan, bizi izan da urrezko garaia paperean. Telebizionak garaia, telebizioak pribatu biro zen dute. Eta urrezko garaia. Hori pasatak. Hor gertatu da tekniko egin dute evoluzio bat. Hemen, bi talde gondelez, editore eta tekniko. Tekniko egin dute evoluzio bat, editori ez esan gara. Zer esan ziguten, baina ziren ikasun dut behin, oso fascista egin denako editoreak. Gu gara txikateko gara, ez esaten editoreak nire tribuko handi horiek ez Amerikara eta Europarrak. Eta tekniko izan zuten, gu bagoaz, eta ziko gara eskaintzen garen soporte informatibo bat, beste soporte. Letiz internet, zarea, telefono tokatzen dut zidez. Eta geunden parte hortan muitu gabe, geunden editorek. Editorek sekulako txulere egon, nera matzan perren urte perikoak dut. Sekulako txuleak nera matzan zirkulpilek ginen irabazten. Eta esango zigun guri horretan urteko gazta batek. Eta ziko gara horrein eskaintzen duzu gara, baina beste soporte bat ez. Hau txulu jarri, gu ez, hau nire. Beti irakurriko da periodikoak komunian. Beti zoten edo, beti komunian irakurriko periodikoak. Eta du gero, esatzen duzu pixkat, hotz eta esatzen. Hoitan ordu esaketu komunian horren, baina beti irakurriko da, beti barko da paperak komunian irakurtzen. Ba ez, hiru laurte egin du bakarretek jota bide. Ez orduan, tekniko egin zuten evoluzio hori, webin editu honen, konturatu garenenako jendean dago, eta guk egin dugu. Negozioaren zeuden, hau egitu dira, negozio ez dago hemen,
hau ezabaten negozioa. Lehen, egin baren bideo elkarrekin, editorek eta teknikoak, eraman gobendu teknika eta negozio elkarrekin, eta ez zen, soporte berrietan negozio. Baren dakauna, soporte berria euskago eta ez dakauna teknika, ez dakauna ez ditu. Gu gelditu gara negoziorik gabe, eta teknikoak ere gelditzen ari dira negoziorik gabe, ze teknikoak editorik gabe duzten negoziorik. Eta gau garazo larri bat, gure aldetik jarrerak klasista bat. Horita bihurteko mitxilaneko gaztenak izan ditzen da, zete esan duen zitzen. Eta orduan arazo larria da guk, barotzen egunean, usteko zenbat aino gabitzen duen horrekin. Barotzen da etorritzen egunean Estrasburgon, ingenu. Terrorista programa zuzenean, Guizioko 11 eta Norbertan hasitzena, nola baganekin barot 11 eta karriko zela, ingenu programa lehen hau hasi. 11 eta Norbertan hasi, programa, kardile bihurru, personi bat eta etxerateko. Maikaretan. Ordu baten, hori bukatzen maikaretan, ordu baten, pintzatu hori Espainiako Barne Ministerioaren, Justizia Ministerioaren seinale, audio eta bideo seinale, Espainiako bi ministroak eman zuten beruzareta. Txantxaten gozetan joan ginen kamaratekin Bilbora, eta Amaia herriaren abatu, Amaia izkortu eman zuen beruzarakoak, zuzunen hori. Berrez, ingenu, programa bat, telebistan, guk biokindakoa, aurretik abitxasetu dari, Itxupatu duen, seinalea Espainiako Justizia Ministerioak, eta gineran guk eman duen zuzenean kamara eman da, irukote batean, Amaia izkortu esan. Egun baten hiru. Ez sekulako audientzia, eta ez. Gaude egoera baten, denak behartu, errealitatea behartu ditu, guitzea espabilatzen, denako jarrera klasista portal garatuta. Eta arazoa da hor ez da. Eta hor ez da dirua, eta gu ez gara izan dugu periodutan, argia oso ez gara bideatu. Gu ez gara izan periodutan atzarek digean, ikuatzen naiz, zuzendari bertan sartu eta interneteko kontrol zenean, nirekin batera zauden zuzen Euskal Herriko zuzendari guztik, bat ikusko ezkaila Karabakok, tenazien oso eskorrak eta oso kontrak. Horrek ilo kentzen digu, negozio kentzen digu, sabentak kentzen digu, eta nik izaten bai, baina gu euskarazko bideteko bat aurkin batera, eta guk ez badu jartzen euskara interneten beste diru jarretu. Eta esan genuen, euskara jarri batko interneten hori datorrako. Eta hauek, esaten zuten, ez dugu egingo, blokeatzen dugu, ez ditugu albistean jarreko dugu periodiko atxaldela hauetan, batzazatek gara baten Euskal Herriko periodiko izenik izango, batzuk periodiko atxamaten zaien, zamaten zaien postatzen antik interneten zezuitea, atozenako, marko jarreko. Eta aurrean dabiltzanak ere, gaur egun paisek, edo New York Timesek, biak paperak enduko dago, eta esango du, guazen dara dikarretela, finantziatuko lieke hartzaileen bede bat, edo urtabla bat. Eta alare horre gure nitxin barko dute. Gure egoera, gure sektoren egoera da. Guazen denean internetak guztako da, zerek paperak entzeko. Espetak izan dauz, zer internetak da gartean, hartzaileak ekizua. Negozio ikuspegi teoriko batetik ez da batzurik entzeko. Nire atxa hartzaia zen, eta bestearen atxa azerka. Guez gatoz tradizio, bizio batetik berren dute txikitan duketan ez ginditzen tinta eta papela. Beraz ez da batzurik berkorik entzeko. Baina papela entzeko duzu gaur, eta eraten zuten internetera bihar, ditxitara. Ez du iren guztiak dut. Eta traje horretan, badaki egun ez da negozioa, eta uste zehen goden lekuan ez da. Bueno, alare, ez dakiz zergatik itxi behar dugu bihar papera, ez? Profeta guztiko izaten, Euskal buru guztiko izaten dut. Bai, hori da, ez? Igual bizarro reagatik bizirik dauden dinosaurio horiek, ez? Krokodilua, nazine daki, ez? Igual papera desagertuko da eta New York Times eta horienak desagertuko dira, baina paperak iraungo du. Ez dakit, iruditzen zain deporte bat iruditzen dara, ez? Iragartzea, nek zenbat urte beratzen zezkio paperari edota. Igual iraungo du, orain nolako izango da irauten duen paper horrek, ba ez dakigu. Gurean, eguneroko lanean ikusten duguna da, geroz eta gure horrengo erronka dela, seguruna, transaten horkaguna, eta atariak beno entzun dutenez hor, eman dezue pauso bat, narrazioa bateratu eta nakarkarkin, igual batean bisitan joan ez eta ikasiko. Eta gu ere pixkaz falsoetan daude, ez da, papereko kazetariak eta internetekoak lehen persona desberdinak ginean, gaur egunean, bueno, aspalditik, baina persona beak egiten du interneteako idatzi, edo bideoak grabatu eta papereako idatzi, ezta? Baina, geroz da gehiago ikusten dugu gure erronka dela
biak elkartzea, edo zuk esan duzun bezala nola baliabide aprobetxatu, ezta? Joan behar gene, ez dakizen bat adezkurritu, edo zuen esan duzun bezala, ez? Euskarazkoak, erderazkoak eta hiru medio, ez, argia bakarra da. Kurritu behar du albiste hau, kurrituko du kazetari berak, baina kurrituko du internetan eta paperean, eta larrunen, eta dauzkagun produktu guztietan, ezta? Orduan, gure erronka hori da, guk hor ikusten dugun balorea edo zer izan behar duen gure hildoa da gaiei jarraipena estu egingo dien kazetaria. Osea, kazetari oso espezializatua. Ia, 8 ordu perfume usaitzen pasatuko duen kazetari hori. Gu aluntza goaz, ez? Eta iruditzen zaigu, baldin badukagu pertsona bat, adibidea jarriko dut perfumean, ez? Baina bai jarraitu diogu hondakinen gaiak usaia oso gertzutik, ezta? Eta bagenean kazetari bat, eguneroko bere lana, periozubilia zen da, goizean jeki, eta horri buruzko albiste guztiak irakurtzen zituen. Eta bere blogean, Zero Zabor blogean, Euskal Herriko zaborrari buruzko albiste guztik biltzen zituen motxean. Eta gero, tartean bien esaten zuen, hemen badaukat gaia, sakontzeko edo hildo honi helduko dut eta horria paperean ematen zuen. Orduan, gure bidea eskat hortik dijoa, eta guk zebildu nahi dugu, ikusten dugu interneten batez ere komunitateak aurkitu behar ditugula. Irakurleak oso gai konkretuen inguruan biltzen dian irakurle multzoak, horiek arratu nahi ditugu. Arrai bankuak izango diakena, ez? Nundo de atuna, eta nundo de legatzak, eta nundo de sardina, ezta? Eta orduan, internetek hori ematen dizu. Kazetari batek hartzen bali badu lana jarraitzeko oso gertutik feminismoa, jarraitzeko oso gertutik zaborre gaia, jarraitzeko oso gertutik euskerarena. Berak egiten duen lana bihurtzen da erreferentziala interesa daukaten pertsonaien artean, ezta? Eta orduan, feminismoa jarraitzen duenentzako argia erreferentea da. Eta sartuko da justo horren bila, bai? Edo gurean konturatu gara euskera da, jendeak guri euskera exigitzen digula. Interneten goien egoten dira etiketa batzuk, ez? Albiste bat, sailkatzen dugu gai batekin. Eta jende asko jotzen du euskerako atalean. Gurean adibidez, paperean, atal fijo bada estero euskera, jarraitzen zurrotza egiten diogu, eta jendeak hori bilatzen du, ez? Baina beste pauso bat eman dezakegu, eta hor sartzen da, esan dugun bezala, negozioaren eredua, ez? Komunitate hortan lortzen badugu, gaur egun komunikabide guztik egiten duguna da informatu. Baina komunitateak eratzea lortzen bali badugu. Euskararen inguruko interesa daukaten jendeak argiaren inguruan, webpagina horren inguruan biltzea, eta beraiek ere, beraien referentziak elkarri alimentatzea edo, beraien intereseko gaiak elkarri alimentatzea. Ez bakarrik bidatzen duguna irakurtzea bezik, eta harremanetan jartzea, hor publizitatea ere eskutik dijoa edo publizitatea eskaintzeko moduko talde bat sortzen. Guren espiritua pixkat hori da. Eta horren bidean ikusten ditugunak indarron dira blogak dira. Agian doainik eskaintzen dugu blogak irekitzea, gaur egunean badukagu blog komunitate zabal bat, 57 blogari dauzkagu, bakoitza gutxi gara gai batek jarraipena egiten diona. Gai bat edo bi edo hiru, baina bastante espezializatuak. Eta hortik ikusten dugu. Bai, negozio kontu hasi beharko genuke preokupatzen, baina hori baino preokupazio handi bada irakurria izan dedin, ez, zuk itezun lana, eta hori interneti eskaregia esan zabaltzen da bide ezakizan bat. Eta hori horrean beharra dela, eta gainean iguatzen dizu orduan egunkarian garai hartan jari ginean egunkarian multimedia, eta hori da, ez nizu oso zarra konsideratzen, baina jarrera klasista bitakoa ere bat duenik, baina papera da. Baina gero, horako katxarra bat dukitzen zu, eta edo anaiari begiratzen diozu 25 urtekoari nola komunikatzen da, da ikusten zu, berrik du, zertaz aigen izketan, testaleatzen eman dezakegu den papera noiz esartukoan aste osoa, baina realitatea da, sare sozialetan mugitzen dela, interneten mugitzen dela, eta berri dula nondi datorkien. Orduan, horrean behar duzula, eman beharko jonukena edo iruditzen zaiguna, eman behar duguna eta euskera. Kontua da, hori dena nola finantzatzen da, baina hori ez dute handiek ere erantzun, orduan ez da guk erantzun dezakegu. Hori problema hori da. Jendea soluzioa guztan, ez da galetu dugu eta ez dugu esan,
baino zuzena botatzen ari gara baitara, ez da atalia.info gure mai inguru hau eta Twitter bitartez ere jarraitzen ari da gaurko mai ingurua. Ez dakit jendeak galderarik balin badu, altxa ezana besoa eta komentatu zer. Batek dudan bat izango, igual mikrofonoa bertuko neretu. Bueno, horrena zorionak bateratze prozesu hori eman dizutelako, eta ondo hasi, eta ekimenez, iniziatibaz, eta oso guztu irakurtzen dut. Apera. Baina, galdera bat, hor, ez alda falta, kanal 28. Zerretik ez da. Bueno, galdera igual berai egin beharko litzaieke, hobeto erantzuteko. Eontzian prozesuan, eontzian hor eztabaida prozesuan eta, baina azkenean erabizute ez sartzea. Hor, sinatu zen 2012ko uztailan dokumentu bat, lau komunikabideen artean, 28 kanala, Hitza, Galtzaundi eta Txolarre, eta hor jarri zian, nolabait pauta batzuk lantzeko. Eta han jarri zen, enpresa bat eratu bakitea, pixkat denak zutena zaku berea sartzea, eta zaku hortatik berrantolatzea. Euskarriak eutxiz, baina erredakzio beretik eskaintza multimedia bateratuan. Eta hortan hasi zion lanean, ni integratu nintzen hori martxan zeola, eta eztabaidetan eta egon ginen, 28 kanala gontzan, baina azkenean hori erabakizu. Eta, arteak irekita daude, sinatutako dokumentu horrekin, horren oinarrietan proiektu bateratu hau, eta aurrera behin da, ikusiko dugu. Non elkartzen gehan, pentsatzen dut elkartuko gara. Nik bi galdera ditut, baina lehendabizi bat egin dute. Arkeologiak ez badu galderarik lehigarena. Lehendabizikoa Tolosako atari. Inaziok izan dut bezala, beretan zorionak, iruditzen zaidalako militantziarekin, baikortasunarekin jarraitu behar dezitela, eta nik uste dut albokoari begiratu gabe, konparaketarik egin gabe, betiko gutxiengoa jarraituko dugu. Hala izan gela historia, Euskal Herriaren historia, eta lan moduz atera gera aurrera. Nik uste dut espiritu hori, batek oraipatu misioa, artzaina, iruditzen, importantea da espiritu hori, horregatik zorionak. Nire lehenengo aldera da, Tolosaldean emandan pauso hori atariarekin, Martxelo lobi izaitan, elkartasun hori, ikusten duzue Euskal Herriko beste eskualdeetan horrelako esperientzia, hau da, ni neu ere hasieran harritu nintzen, Hitza, tokian tokiko egunkariarekin, hasi zan, baianetan Hitza hori sortzen. Ezakit Tolosaldeako ataria ez horretan izan lehenengoa, horrelako ezakira lehenengoa, zalantza daukat, horrelako esperientzi berri bat egin dezue. Ezakit, ausartegia da, hortik mango dira atzetik datozten beste baiaretako, zonaldeetako aldizkariak, irrati, telebista, hori da pixka daudean. Bai, badabiltza, ez dakitena dagoen zer fasetan dauden, baina Urola Kostan ere antzeko prozesu batean daude, han daude ere Hitza, Urola Kostako Hitza, hainbat aldizkari, hainbat herri aldizkari, Australia bat azpeitikoa, Baleik ebazun maiakoa, eta hartan haidea, ez dakit egia esan zer fasetan daude, baina dizketan ere, bateratu daitezken, nola. Gero, bateratzean esan nahi dut, batzutan dirudi bateratu eta dela, gastua murriztu edo dena, eta gastu fisikoak, esan zagoen lokalarenak, argiarenak, horiek murrizten dira, eta horrek onura handia ekartzen du, baina bestetik biderkatu egiten da bateratze hortatik eskaintza. Eta hori pixka klabe hortan da bateratze hau ere, ez igual kontradiktoria dirudi, baina Euskararen martxatzen dira eta gainak gehitu egiten dira.
neurri batean. Lehen ez zegoen atari digital potente bat sortu deutenen artean, ez? Orduan, pixkat ere hori da, bateratu geha, baina ez geha bakar bat, eskaintza bakar eta itxi batean bihurtu baizik, biderkatzeko izan da. Eta hori, eta beste eskualenan behintzat Urola Kostakoan ari diala, hori bai. Eta beste batzuetan, badakit kontua bada hola, guain ez igual bileretan eta sirianik edo nik uste ezinbestean... Ezaztu, espaldin dara goiena zartan, goienaren kasuan anere bazoren bizkaria, bazoen gertatzen oso hasieratik oso ekarnu dut oso ekarrik. Eta barute baina behiola, bizkar konzeptu horrek, komunikabide bakar bat, telebista, irratia ez dute. Bai, ez dut bere baina, eta gero astean bi aldiz. Bai, bi aldiz eta berazko... Bueno, eta eskerrik asko zorionik. Dena dela, zaila da, esan dudana da, hau da, sinergia gehien aldarrikatzen duen herri eta gutxena praktikatzen duen altzen komunikatzen horren. Hemen txikia izatea, eta bi txikin artean biltzea, eta onartzean norberak galduko dula bere autonomi, soberani hori bestatik konpartitzeko hori oso zaila. Eta zenbat eta txikiago zaila zen. Mundu hundian, gauzen egiten dira taloi batekin. Timek erosizun Warner. Eta eroten Warnerrek erosizuten Amerikanoan. Eta diskutitzen. Dizon zegoaren batak daude, papera sinatzen dira antolatzen eta gitu. Zenbat eta txikiago izan, oso ulergarria da. Esan behar da. Zenbat eta txikiago izan, da zuk daukazun esparru hori, esparru eta zuk erakitzen duzu. Zuk izan ez dut, gugira da produklantzia zen, orako operatibat, dena. Eta zuk bakarrik erakitzen duzu. Konpartitzen hasi behar duzunean, bestatik erabakia, ez eta ondorpa izan, eta ez eta nerotokatu dut garekin, hori kosta egiten da. Hemen, eta oso berezkoa da, herri gure bezalako herri txikitako gaitza, ustez gaitza eta doi da. Hizkuntza minorizetutako herri guztietan gertatzen da. Oso zaila da konfluentzi prozesua. Oso zaila dira konfluentzi prozesua. Oso. Eta bakarrik krisiaren, bere etortu barko da, ez dela bakarrik Aita Santuaren iluminazio zetorri konfluentzian den eta besteleko batzutan, zetorri da, krisiak hartu ditu dela kestutzea, baliabideak ikustea. Eta horrela batzuetan sortatzen da, eta hala ere, kasu batzuetan zaila. Katalunian aguik eta puntek bat dute krisiaren ondorioz. Bestela, zuten zen nahi. Krisiak hartzen du, eta Diari de Balears ekartzen horrein harak hartu du Diari de Balears, eta hori ere krisiaren ondorioz. Zori txarreko krisiari esker, posible dira, derrigorrezkoa dirako, ekonomiak akaba dituta, mugimendu bat. Baina txikia eta zatitua oso berezkoa da hizkuntz minorizatu eta kultura minorizatu. Nik gurean badaude bi hitzia endemoniatuak direnak eta sinergia eta konvergentzia. Duzek aipatzen ditut ez dakik oso ongi, helmuga zein den. Hor daude bi arazo, sinergiarekin, batzu esan dute, hemen ematen du sinergiarekin ahoa betetzen dugula, eta ematen du sinergia dela bateko azkaria egin da bestean ja. Hori ez da sinergia. Benetako sinergia da, bio egin dezagun alegin bera, arrakasta bera eukitzeko, edo bintzat irabazi bera eukitzeko, gero banatuko du irabazi hori, baina eta hori oso zaila da lortzen. Eta gero konvergentzian, eta ITB mailan beste aipatzen den konvergentzia horretan, zaila da, konvergentzia, gero da nola egin, ez? Baina konvergentzian zaila da bisio bat egitzea hemendik 10 urtera zer izan nahi duzu. Eta hori oso zaila da, ez daukazu kristalezko bola. Eta hori da benetan zaila, batez ere hain aldakorra eta inbesteko baldintza dituen sektore honetan. Ez dakizu, hemendik 10 urtera irratia nolako izango den, ez da norbetek entzungo duen edo ez, edo zerbait, internetia esan. Pentsak konvergentzia hori, egingo dugu famili bakar bat, edo familiko kideak gongo gara etxe batera. Baina hemendik 10 urtera etxe hori izango da. Ez txikiago izango da, handiago izango da, bakoitzak duko du bere lugelan, oso komplikatu da. Eta gero, alor txikietan, eta nik uste txiki garen honetan, euskal esparrua txikia da, eta niretzat oso deigarria da, min txiki batzuk nolako zauriak eragiten dituzten ez. Eta hor adibidez, ikusi dugu, sarean, edo, azkar eta errez idazten diren gauza batzuk, ondokoaren gantzen min eragiten duten, eta gero zauri horiek konpontzen zezaiak diren. Eta gure esparru txiki honetan, hori asko nabartzen da. Ez darenean,
berdin zaizu, baina zure bizilaguna ari zaizunean, hain justu oso ongi ezagutzen zaitulako, min egin dizun hortan ukitzen ez, gero zauri hori isten obligatu. Oye, ikustu duzu mine emateako oraindik ere mekalean, ez dago berdina, baina mine ematen dizue, obligatzen zaituen dian gaurko egunean eta hemen Tolosan erdaraz egitera. Erdaraz egitea, ertzaina faltan ninean ere, itxegit etorri ziren du hau, eta obligatu nahi zeten erdaraz egitera. Gaurko egunean hemen Tolosan. Eta nigo hor zaten txalako, espedientia itzare egin zuten. Gaurko egunean eta hemen Tolosa batean, datu hartzein metrikean inoraz jakitea euskeraz. Gero esaten duten, herritarra laguna, bezala, nahi dutela egin, eta ez dut ulertzen. Eta hori bai dinak benetan antzatela, joan da nire linduan, handikan obligatu nahi erderaz egitera. Zaina ezazkoa jarri nintzelako, eta egiak espedientek itzara egin izaten. Hori gaurko egunean eta Tolosa batean. Hori bai dinak baten dizula horrein ikan ere horrela gauzak entzutera. Mine ematen duet ere, euskaraz akaso erderaz baino beto egiten duen norbaitek, erdera betatzen duenean notizioan emateko. Horrek gure gaztan mine handia ematen dugu, eta horreren neurriak jarri beharko ditugu hori konpontzeko. Gure irratian badago ezagoi daukoren, eta da, ibili behar ote dugun, euskaldun horrek euskaraz egin ez badu, ibili behar ote dugun, jende guztia bere transkriptzaien denean antzetik euskaraz eskatzen. Batzuk esaten dute ez, duintasun kontu batean gatik, ez da sartzen eta punto. Hori ere ez da oso reala, albistea esanetan munditik joan eta ez. Baina hor badago ez da baina bat ez. Ze punturaino, onartu behar dugun etengabe atzetik ibili eta aldi berean presio hori behar da. Ez hori ere badago dela, ulertzeko dutela badela, euskara gero eta gehiago baloratu da ditu balio. Hor hizkuntza horiaren dituz. Eta hor ustut kasu batzutan azaleko dut, euskarazko kazetari euskal komunitateak. Euskaldun bilingo egin aipatu da kazetariak, Profietxe Berriak, aurreko ekipuak Profietxe Berriari utzi zionean aurreko ez da baten, aukeratu zen gaztelera ez euskaraz. Horrek duen, bina sortu zula euskal eduriko zehaz, karrerak zen, dukeko zen. Eta uste batzutan azaleko dut, euskal dut. Ez gara ekiplikoak badunekin azaltzen, batzutan azaleko dut. Eta lehentasun linguistikoa markatu dut, balenetzi euskarazko elementuak eta bizi hori. Linguistikoa baina referentzia, markatu behar. Korte famukatu zurik, zuen lankide batek, zurik erat iritsi zen idaztari gurat kortean bezalez. Esplikatzen zuen oso ondo euskarazko kazetariaren tragedia, zirpolako beti prensarrakoan euskaraz jakin eta prensarrakoan nagusiki gazteleraz esaten zuna, edo gazteleraz esan eta korte hori ez zeuki euskaraz. Prensarrako euskaraz hasi, eta gero berotzen denean gaztelera pasa, gazteleraz eman, behin izan zuen bezala hartan Josep Joxera, gero euskaraz kozez, antzaz gaztelera. Bitina zen da euskaraz, protokolo euskaz batzu, eta gero bertako bezua gazteleraz. Eta gero joan bat zu, bitina bukatzen denean, ez zu izan gire zu antzaz gaztelera euskaraz, zeka, titularra hori da, titularrak antzaz gaztelera. Eta uste, hor batzutan, esarrutu behar dugula euskaldunak. Baina hor, aberatzizkoa ere gertatu da askotan eta gehiegitan ere. Osea, junda, euskeraz egin dut bat, telebistan, aio berriz, ezer deraz, eta, zuk esan behar diozu, ba ez, begira, euskaldun asko egiten nahi da alegin handi bat, eta beraz, ez dizut egin. Eta da, egunero, eta hori urte askotan zehar, urte guzti hauetan zehar gertatu da, izan da. Azkenean, kualitatiboki, Marcelo izatu da, funtzio kualitatibo asko eta ia asko. Baina, iztuz komunitate eratua, egituratua, bala. Gero, hortik hartzeko eta esateko gu unibertso bat bera, eta gu bauaz. Bauaz eta kitxo, begiratu gabe aldekanako egin. Baina horretarako, tik guzti horiek, erderaz eskatu behar da hori, bukatu egin behar dute. Hala ere, erderaz eskatu eta gero erderaz egiten du batzutan. Hori badago, gero talde honek, ekipo honek izan dauka, telen bitzatzen
dela, ez dute asko insistituko euskaraz egiten duenarekin, bere gazela gertatzen da, editore batik igual esan dira kazetari horrein saiatu zaitez, zer asko ere ateratzen. Eta gero, erderaz egiten dugu batzutan, baskuntzen ez humanizun, hori egala, eta bakarrik medioak eskatzen dula gaztelera zain mesedez, eskatu eta gero batzutan, esaten dugu ez da zutan segun zarpia jartzen zuen kazetarik horrek, egin gokioteleko esaten dugu balega, guizut erderaz, denetatik da, baina uste azkeneko, nahi kortan mesedez liburu hori iruditzait zoragarria eta titulak adierazten du jardun oso baten. Baina, ematen du hori logiko, esan dula, ez dela horre beste insistituko, eta algunei ere gaztelera zatatzeko. Erderazko erratian, atzematan nahi da gaur korteria osatzen diren azkeneko hilabete edo urte egoten. Guk horbait izan du bere tirabira batez, Euskal Irratian horbaitek elkarrezketa egiten duenean, alderantziz bai, Radio Euskadik elkarrezketa egiten badien horbaitik gero guk euskaraz eskatzen dugu euskalduna bat. Euskal Irratian beti genukan araua jarrita eta badaukagu, eta Euskal Irratian euskaraz hitz egiten duenean material hori dago, gero etzaile berdea ez esan zen. Eta hor batzutan ezan dira salbuespen batzuk, edo araua uste batzuk, edo mugimendu batzuk, azkenan, eta horra diez bai izan dut gulazo jortzak ez, euskaraz komedia batean egiten badu, hor da euskaraz. Eta alderantziz, bai, euskaraz asko. Baterarik ez badorik igarreta. Deimagun elkarrizketa hau, maikide hauen artean, zeugo, zeratela katalanak, edo zeratela zaretela galiziarra. Gutxi gora bera, diskursoaren ildoa, esan dituzuten gauzak, nahiko antzekoak izango lirateke. Zer desberdintasun egongo litzateke euskal periodisten arteko, zuen arteko elkarrizketa, eta Kataluniako informazio mundu horretako jendearen diskursoa gaurko elkarrizketa hau edo Galizian. Gallego gumenio karrago? Baina Gallego gandu du, zeukan paperezko gerokan. Zeukan edizio korreo galego, gero korreo galego bihurtu zuten Galizia bixe, enpresa berberak bihurtu zuen Galizia bixe, eta hori bihurtu zuen. Bide batez esan da, Irlandarrak egaldu du. Irlandarra mazapa edunkaria da izenekoa, hori egaldu da azkeneko hilurtautan krisiaren ondorioz. Irlandar hizkuntzak ez dauka iris, ditzeuten ez dauka edunkaria eta gallego ez. Euskate digitalak, baina ez euskate eukariko izan. Gallego gubaino karrago, desitu karrago. Eta katalanak, daukatena da, nire ikatu da masakritika hori ikus 8.000 eukamuna, baina daukate milioi munduan zitutenak, principaten 7 milioi, eta gero daukate Valentziako partean, darroak 7 milioi, 8 milioi, daukate eta han arrantzaiteko erresago da, arrantzale gehiago dago. Hemen dago arrai gutxiago, baina eta era arrantzale da arrai gehiago, milioi batzu dauzkate. Eta gero hizkuntzak daukan Kataluniako prestigio eta daukan. Daude itu batzuk Kataluniako parlamentuan gaztelera zitzitia oso bezikusita da. Katalanak lortu du prestigio bat azelko urtean, lehen autiko zekan. La mendeterri bat zeuden bizkarizatikoak Katalan zizitien, Katalanan produzioen karak izan da. Eta horretan bortutan ez pixka, prentsa da dut. Baina han ere defizit horiek, han ere gaztentzako aldizkaririk ez, han ere tegitzeri buruzko aldirik ez, han ere kirolen gari bat zehatu ziren non eta zikuntzelatu, gu baino hobeto, gertatzen da daukatela masakre. Zondia, eta 8 milioi launekin beti daude, banda bat, masakreteko, eta gero fenomeno batzuk mandira Katalunian, ez gero Kataluniak azkeneko ja urtabotan bersio klonika bat atatzen dut, zu bat ezarek euskora, eta eskoitzen zu periodiko Katalunia euskeraz, katalanez, eta periodiko de Katalunia dalakata urte. Ganarako baten bideziten da itzulpena, eta profesor bat. Eta vanguardia, zeneko urtabotan ikusitaria jaten ditzaioa merkatuan, vanguardiak eskintzen dugu zerbait, zu bat ezarek euskora, jangoetan, eta zu vanguardia bezaleraz, vanguardia katalanez, simbolikoa, klorikoa. Ez da zergatzen. Eta hori zen du, handagoen mareak, dagoen interrak, behartu du erdarazko prensa, bertakoa dena, baina erdaraz dena, behartu du zeak kloniko egitea, eta ez bakarrik kloniko egitea.
Periko de Katalunia saltzen du 40%, saltzen du guztiaren 40% da katalanezko versioarena, 20% gazteleraz, eta Vanguardia da berria da. Katalunian azkeneko operazioaren ondorioz, Katalunian azkeneko urteotan ikaragarri hilo da eguneroko prentsaren katalanezko irakurketa. Ez katalandarrek abertzalekin da. Beraz ez fenomeno gertatu, imaginatu gertatzen dela hori herrigean. Euskarazko ebapenaren irakurketaren edapena, ez datorrela guk sektoreetako, sekulako indarrako, amulako eta euskaldako edabide sendoak, bezik da, diari asko gitu dut. Gure zorionerako eta gure hizkuntzaren zoritxarrarako makina bizta euskaraz erendik, ez dago ordenagailurik programariko libururik zerrako hizkuntza latino, ez esplikazioa zantzen. Baina Katalunian desgrazia izan da, katalanezko irakurketaren, egunerokoetan irakurketaren azkundea, ikargarria, ez da etorri betiko sektorearen eragilez, lagui egun ara sortu da, ez eta betiko, periodiko Katalunia eta Vanguardia. Baina Katalunia da sozialisten ingurukoa, eta Vanguardia izan diteke boterean daunera arabera, izan diteke anarkista, sozialista, frankista, demokrata, eta kamolegi bat paperko formatu. Oso ukarri da, baina ez zuen programari. Irratien kasuan, Espainiako irratia horiek izan dute beharra Katalunian katalanez egitera. 40 principales, SER, Radio Nacional bera, zergatik bestela merkatu lantzen zutela. Izan da kontrakoa ez. Hemen batzuk izan ezakete presentazioa, erderara joko dut, entzule gehiago irabaztekoa kontrakoa da. Jo behar dut katalanela, bestela irratia arrotza izango ez, eta gertutasun hori ez dute beste lortuko, beste dena katalanez. Ari zaila da buru ez. Adutan ziren irrati, lakopetori sekulako esatituz Kataluniak buruz eta Kataluniak imperio lingustikotori eta gero deskonexio katalan dituzten. Irrati berbera, ari da Leongo jendeari ez. Eta dut del catalán en Cataluña, Barkesua eta Revoluta, eta irrati horren berberak, gero, bukatzen duen informatibo espainola, ondoren erazten dio informatibo katalana eta deskonexioa katalanez ditut. Aritzek izan dut behar horrenak. Han ez dut onartzen, soziologiototik batek. Maria eta ez katalanez ditut. Onda Ramblako irrati gizona zau. Protagonistas. Onda Rambla zeukan bere jostailu txiki bezala Katalunian, eta beti Onda Rambla izan da euskal irratia bezala, dena katalanez. Eta korresponsala zeukaten Madriden katalanez. Bueno, beste galderarik ezan bat duzue, hemen utziko dugu, eta gogoan hartu datorren aste artean hurrengo hitzaldia izango da hemen, Tolosa euskarari egitasmoa aurkeztuko da, eta gero mahai inguruan euskararen normalizazioaren oraina, iragana, geroa aztertuko dutela. Eskerrik asko etortzeagatik.